Kaixo, ze modu zaudete, fisika egiteko pres? Venga ba. Ariketa honetan, bi masa dazkagu. 5 eta 10 kilogramokoak eta ematen digute haien kokapena, 0,4 eta 0,5 puntuetan. Eta galdetzen digutena da ze puntutan beraiek sortutako eremuaren intentsitatea 0 den. Newtonen gravitate unibertsalaren legea unitate masari aplikatuz lortzen degula eremuaren gravitate intentsitatea. Bai? Eta horretaz gain, aplikatzen degula gainezapen printzipioa, nun G totala izango da gorputz batek sortzen duena gehi bigarren gorputzak sortzen duena puntu batean. Orduan, aztertu behar ditugu zenbat aukera dazkagun. Puntu hori aber nun dagoen jakite. Orduan, begiratzen dugu bi puntu hauek, bi masa hauek baldin badira gure masak, begiratzen dugu aber alde batean jarrita posible litzateken hor puntu hori aurkitzea. Logikoki puntu honetan M2 masak erakarri egingo luke hemen unitate masari, orduan hau litzateke G, M2 sortutako G litzateke hau, eta M1ek sortutakoa olakoa litzateke. Beraz, bi hauek batuta, ez da inoiz 0 izango, zeren beti izango dugu gutxienez isa osagai bat. Beraz, bien aldetan ezin da egon. Orduan, aztertu behar duguna da, ze aukera dauzkagu, zuzen honetan egotea. Adibidez, M1 eta M2 hemen egonda puntu hau begiratzen baldin badegu, gertatzen dena berriz ere da, M1 masak unitate masa erakartzen duela horrela, eta M2 ere bai, orduan, bi vektore hauek batuta ez da inoiz 0 izango. Gauza bera gertatzen da, hemen, izango dira G1 eta G2 olakoak, ezin dira inoiz ere anulatu. Ondorioz, puntu hori dago bi masen artean. Horrela lortzen dugu G2 izatea horrelakoa, G1 olakoa, eta bi hauen moduluak berdinak direnean, orduan lortuko dugu puntu horretan gravitatearen intentsitatea 0 izatea. Bueno, hemen daukazue idatzita, esan detena, Newtonen gravitate unibertsalaren legea eta gainezapen printzipioa aplikatuz unitate masan, obviamente, definitzen degula G. Orduan, G, gainezapen printzipioa aplikatzen dugu, G berdin sumatorio G azpi I guztietarako. Zenbati dauzkagu hemen, bi, zenen bi masa dauzkagu. Orduan, izango da G1 gehi G2. Berdin 0 vektorea. Hau, vektorialki adierazita, vektoriak izango da G1 izan behar duela minus G2. Hemen ikusi dugun bezala. Eta moduloak, ondorioz, moduloak berdinak izango dira. G1 berdin G2. Hemen irudikatu ditut M1 eta M2, haien arteko distantzia dela metro bat, orduan P puntua egongo litzateke hemen, P puntutik M batera dagoen distantzia R azpi bat izango da, eta M2 puntutik P puntura dagoen distantzia R2. Distantziak dira absolutoak, hemen ez dira vektoriak, ez dago plus eta minus, bale? Orduan, R bat gehi R2 izan behar du metro bat, ondorioz R bat izango da metro bat ken R2. Aplikatzen dugu berdintza hau, definizioa jartzen dugu hemen, G hauek simplifikatzen dira, ordezkatzen ditugu M1, M2, eta usten dugu dan azken finean R azpi bi funtziopean, hemendik R2 bigarren mailako ekuazioa, eta ebazpenak dira 3,41 metro eta 0,49 metro. Karo, gure baldintza da egotea tarte honetan, orduan 3,41 metro egongo litzateke beste puntu batean, baina izan behar du bat baino txikiagoa, egoteko tarte honetan. Berriz, R2 berdin 0,49 metro betetzen du eta fizikoki interpretatu behar dugu, hau da, M2tik. Ondorioz, R bat izango da 0,41 5 kilogramoko masatik. Hemen, M2tik 10 kilogramoko masatik. B atalean, galdetzen digutena da, 2 kilogramoko masa 00 puntutik 3,4 puntura eramateko eremuak egindako lana. Eremu gravitatorioa kontserbakorra denez, ikusi dugu eremuak egindako lana dela berdin minus energia potentzialaren aldaketa, minus delta EP.
Horrek ze suposatzen du gogoratzen baldin baduzue, EP energia potentziala berez dela M bider potentziala, orduan izango genuke lana dela minus M bider potentzialaren aldaketa bi puntu hoien artean. Irudia nolabait hau litzateke, bai? Hemen dauzkagu gure bi masak, M1 eta M2, eta orain 2 kilogramoko masa eraman nahi dugu 0,0 puntutik 3,4 puntura. Hemendik honea. 0,0 puntuan izango dugu potentzial bat, M1ek eta M2k sortua, eta bigarren puntuan izango dugu beste potentzial bat ere M1 eta M2 masaek sortua. Delta V, delta potentziala, izango da V2, bigarren puntuan ken V1. Horretarako kalkulatu behar dugu puntu bakoitzean zenbateko potentziala daukagu. Horretarako gainezarpen printzipioa aplikatuko dugu, V totala berdin sumatorio I guztietarako V azpi, I honek adierazten du masa bat, masa bi, masa, dauden masa guztiak, bai? Eta aplikatu, kalkulatu beharko dugu, potentziala bai 0,0 puntuan V azpi bat deitu diot, eta bai 3,4 puntuan, bai, V2. Orduan, aplikatzen dugu V azpi bat, sumatorio V azpi, izango da M bat masak sortuakoa distantzia da 4, hemendik honea 4 metro daudelako, eta M2 sortua distantzia hau da 5, M2tik. M2 dago 0,5 puntuan, orduan 0,5 metro. Hemen ordezkatuta, ematen digu minus 2,7 bidera mar ber minus amar joule kilogramoko. Gogoratu unitateak zeintzuk diren, bale? Potentzialarenak. Energia zati masa. Bigarren puntuan gauza bera egin behar dugu, baina hemen distantziak ez dira inerrez kalkulatzen eta kalkulatu behar dugu, bai? Gogoratzen zarete nola esan nizuen, erroa isabi ken isabat berbi, gehi ibi ken ibat berbi, guzti hori, bai? Bueno, begiratu ematen bestela, eta distantzia ematen du M1etik puntu honetarako distantzia dela 3 metro, eta M2tik puntu honetarako distantzia 10 metro. Ordezkatzen dugu hemen, bai, distantzia horiek, eta horrela lortzen dugu bigarren puntu honetan zein den potentziala dela minus 3,22 bidera mar ber minus amar. Fijatu zaitezte ja zenbakiak nolakoak. Fijatu zaitezte gorputza mugitzen ari garela bi puntu hauen artean. Joaten ari da potentzial txikiago batetara. Potentzial txikiago batetara baldin bagoaz, ja pixka bat kualitatiboki analizatzeko, horrek esan nahi du eremuak area eraman nahi duela masa hori, bai? Orduan, nolabait gustorago egongo dela bigarren posizio honetan baino. Ikus dezagun analitikoki, matematikoki. Lana izango da, lehen esan dugun bezala, minus masa bider potentzian aldaketa bi puntu horien artean, ordezkatzen ditugu hemen balio guzti horiek, eta daukagun emaitza da, lana, egindako lana dela plus, positibo, 2,1 bidera mar ber minus amar joule. Lana positibo izateak esan nahi du eremuaren alde egin dela lan hori. Hau da, potentzial txikiagoetara juten ari dela, eta hori da eremuari gustatzen zaiona. Bai? Orduan, lana positiboa, horrek esan nahi du eremuak egin duela lana, eta mugimendu hori izan dela nolabait berezkoa. Ez dugu kanpoko indar bat behar. Ados? Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Gero arte!